Kaixo eta ongi etorriak, astero bezala hemen gaude Ur eta Lur saioarekin, gaurkoan lehenbiziko atalean, Elizondoko Berro auzora joanen gara, eta bertan Maria Jesus Larretxearekin, etxe txipiako nagusiarekin, egonen gara, beraiek badakizue aspalditxotik urte mordoska baina gasna egiten dutela, eta orain dela berriki, sari potolo bat jaso dute beraien gasnekin, berak zalduko digu ze sari den, eta gasnategitik salto egin, eta Albaikideren atalera pasatuko gara, bertan Oier Usandizaga albaiteroarekin, alde batetik mejora genetikoaren inguruan solastuko gara, eta baitaren nola ez, gaur egunean nahiko normala den sexajearen inguruan. Eta azkenik, saioari bukaera emateko, Arizkunera joan, eta bertan joalaio kultur taldekoa den Xabi Torresek, pixka bat nola ikusten duten sagardo denboraldia azalduko digu, kerikok eta bestere gainean dugu, eta zer antolatu duten beste zenbait gauzen artean. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atalean, Elizondoko Berro auzora etorri gara, bertan badakizue txipia gasnategia kokatzen dela, eta gurekin Maria Jesus Larretxea dugu, bera gasnagilea, eta Maria Jesus, zure gara etorri gara, orain dela berriki sari garrantzitsu bat jaso duzuelakoz, geroxo solastuko gara sari honen inguruan, baina jendea zentratu dadin pixka bat, gasna egiten, esaten aldugu, bizi osoa ez, Maria Jesus? Bai, bizi busoa, ni ezkondu zozti, ardiepatu gintuen, eta urdentigune, beti gasna egiten nahi naiz. Bai. Zuek, etxetxipia gasnategia, azkenan elkarte baten barruan zaudetez, Artzegi Gazta elkartearen barruan, ez? Bai, gu gaude, Artzain Gazta elkartean barruan sartu, bai. Lehendabizikotik sartu ginen, eta hor gaude, bai. Bai, elkarte horrek badu berezitasun bat, ez? Elkarte hortan parte izateko ze bete barrak dire? Behar dugu artzaina izan, eta gere esniakin bakarrik gasna. Gu ez dugu erosten al gasnik inondik. Gu gere bakarrik iten aldugu gasna, gere hartaldiakin. Eta, Artzegi Gazta elkartearen barruan egotekin, zela seitasun ematen dizu zueri, edo zertan laguntzen du Artzegi Gazta elkarteak? Berak arduratzen dire, dena kursilloa egiten, lehiaketara agaten, zerbait behar bali madugu beti dire pres laguntzeko, eta eke medioz ibiltzen gara. Berzenez bakarrik ezkin nuen, bakotxa bere aldetik imarko ginuen lana, baina hola ez, egiten dugu dena elkartzen gara, solasten dugu, batzu nola egiten duten, bezazuk ez, eta dena elkarrekin egiten dugu lana. Zuen kasuan txipian ezakit, tamaina hartu zuen pixka bat, gazta kopuru aldetikan, urte asko dire gazta edo gasna egiten, baina pixka bat ikusi behar da merkatoa nola dagoen, kompetentzia asko da, baita ere zenbat saltzen den, eta alde hortatekan ezakizue pixka bat, hartu duzue, estabilizatu zarete, tamaina pixka bat hartu duzue? Ez zugaran duzun bezala, kompetentzia handia dago, baina, gu txenara maztia gaude, eta hartu dugu erritmo bat, eta gora inbarrien hasi gara behiti egiten, eta hor mantendu, edo oberagan, bai. Antolaketa aldetik noiz hasten zarete zuek gazta egiten? Eguerriten hola hasten gara gasna egiten, ekaina hartio itzen gara. Eta normalean ezagit hasieran danak bezala ez poliki-poliki, esnegi den arte, eta iritsuko momentu bat egunero ez gazta egiten duzula. Bai, lehendabizien egunero, esne hauniz iziten da, kuba txaila, eta gero hasten gara bi eguntik egiten gasna. Eta, gero gasna egiteko orduan gaur egunean, merkatuak exigitzen du gasna hori homogeneo xamarra izatea, ez? Azkenean gaur egunean lortu da, oso profesionala zarete, eta gauza asko kontutan izan behar dire, eta gazta edo gasna hori alik eta berdinen izatea, ez? Bai, aldez bezen berdine behar dire, beti igualtxu atratzen dugu, kasu iten dugu bazkai, bai ardi ere bai, eta gero garbitasune, eta gero beti berdintxu atratzen da. Denbora txarrakin, beligroa gehiago baduzu, baina, beti kasu iten dugu bai. Gero, gazta hori berdine izatekin, bazken finean, segurtasun bat ematen dio konsumitzaileari, eta gero da salmenta, ez?
Ez da aski gazna ona ikia, ez gero saldu behar da. Saltzeko orduan nola antolatzen zarete, ezagite hemen ez zuen etxe baserri ondoan ere gaznatigan saltzen duzuen, ze puntu dire zuenak saltzailekuak. Bai, hauniz saltzen dugu etxetik. Gero herrien batu tienda batzuk eta Iruñen ere bai karnizeri batzuk. Eta gero egiten dugune da plazan feri batzuk. Antolatzen dugu elkartzen gara grupo bat eta patzen dugu fetxa batzuk eta hor patzen gara saltzen. Bai. Saltzen da plazan ere asko ez, hemen baztaren badakigu turistak urte osoan zehar ibiltzen direla, batipak ego udan, baina terrekitarraka saltzen da ere ez. Bai, plazan ere beti saltzen da, bai. Eta gero hurbiltzen gara hola jendeakin, eta espliketzen dugu gure lanaz, nola egiten dugun, eta jendeak ere eskertzen du, bere nahi dute jakin nongoa den gazna eta nola egiten den ere. Gazna ona egiten duzuela garbi da, baina, bueno, askotan sariren bat behar izaten da pixoa norberak gustorago sentitzeko eta oraintxe momentuan hortan zabiltzate, ez? Orain dela berriki etxe txipiak gaznategiak jaso duzue sari garantzitsu bat, ez? Pixko bat zuk azalduko diguzu ze sari mota den. Bai, da sari bet, da munduko lehiaketa, janari guzti eta erari guztien tartean iten da lehiaketa bat. Eta hor gu gelditu gara Europako egun lehentabiziko barnean. Eta hor barne hortan egun lehentabiziko hietan maten dute izarrak. Bat izar, bide, oiru. Eta gu lortu dugu bi izar izatea. Orduan zuen kasuan ja, bueno, etxe txipiako gaznategiko gaznek badute bi izar badituzte, ez? Bueno, ez da gutxiolako mundu osoko lehiaketa batean, elikagai desberdinak hartzen dituen lehiaketa batean, bueno, zuen gazna ere baloratzea, bizarrekin, Europako egun oberenetan elikagaien horien tartean sartzea, eta, bueno, sari hori azkenean betire ilusio ematen du, ez? Olako, bueno, pixkot ospea ematen du, eta gehiago zabaltzen da, bueno, saria eta azkenean ezagutzera gehiago ematen zarete, eta eskertzen da, ez? Bai, eskertzen da, zu undeino etzinuen pentsatuen eta mertze janari, terari guztien tartean olako txiki bet garagu, kasi eskarela zaune inon hartzen munduko eta olako sari elortzea da izugarri guretako. Eta badirudi ratxan zaudetela, ratxa honen zaudetela, eta bueno, istantin azaroan Donostin aurten badakigu munduko gazta lehiaketa ospatzen dela, eta hortara ere, bueno, aurkeztu zarete ez? Bai, hortara ere gain gara, goide azaroan, eta kusko du, goide bakarrik gazna inena, munduko dena, baino gazna bakarrik. Bai. Eta kasu horretan, aurten Donostin tokatzen denez, Euskal Herrian inen denez, zuen elkartea da ez, Artzai Gazta elkartea da batipat, arduratuko dena antolaketa lan horietaz ez? Bai, Artzain Gazta da dena antolatu duena, bai. Beti Inglaterran iten zen, eta aurten Artzain Gazta bera mugitu de, eta ekarri du Donostire, iteko lehiaketoi. Eta, bueno, zuentzat ere ongi ez, etxetik hurbil, eta, bueno, han ibiliko zarete bueltak ere ez. Bai, hoxen, lana ere imar da, baina etxean onduan, eta, kusko dugu zer den, eta, hola, guere biziko gara, hola, okixago, kuskotugu zenba gazna badiren, eta ze gustoa egiten diren, eta bai. Hor bai zaila dela ez, azkenen mundu osotik ezagit 3.000 bat gazta joaten dire, eta, bueno, gazta guztia maila oso altukoak, eta zaila ez. Bai, hor maila gorra izaten da, eta, zaila izin de, baina, hori biliko gara, ze pasten den kusteko. Oso ongi, Maria Jesus, zorionak berriki jaso duzuen sari horregatik, eta, elkar ikusiko dugu ere Donostin, azaroan, eta espero du, ongi joatea lehiak, eta mila esker ba. Bai, mila esker, eta, konbidatu egelitzen da, nahi duen guztiegateko Donostire, han kuskatu ustela, 3.000 gazna, desberdine mundu guzietakoa, eta han izin dela gastatzeko eta kusteko eta disfrutatzeko dena, bai. Oso ongi, hor zabaldua duzu egon bitea, aprobetxatu, etxetik hurbil dugu, eta, nola ez, pollita izanen dela, seguro. Ordura arte ondo segi, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, bai. Albaikideren atalean gaude oraingoan, eta gurekin Oier Usandizaga albaiterua. Oier, badakigu genetika momentu oro aurreratzen ari dela, aski garbi da,
lehiaketa eta desberdinetan, hazienda lehiaketetan ikusten da nola arraza desberdinak hobetzen ari diren, eta bueno, gaurkoan horren inguruan solastuko gara, ez? Hobek izan dazu solastuko zara, azken aldian aurrerakuntza handiak izan dire, ez? Eta ez egit, aipagarrenak zer izango zen. Bai, genetika mailan eta bereziki esneko behietan pixkat bi abantzi izan dire, aspaldidatik ari dira, baina pixkat azken urtetan asko aurratu direnak, ez? Alde batetik dira, genomikai buruzko datu eta lan guztia, ez? Proba genomika esaten den horri buruzkoa, eta beste batetik azian sesajea. Pixkat azia sesajea azkenean da, aziak idikoa eta urruxa atera berrean, urruxa bakarrik atera dezala, ez? Proba genomikoak inasiz, esan diteke lan honetan hasi ziela behien genomika dena azaltzea lortu zutenean, ez? Azkenean behien genotipoa dena iriki zelaik, azkenean liburu bat iriki eukitza bezala da, eta badugu aziendak barrenan duen informazio guztira eskura, ez? Hortik hasi ziren lanean ikusten gen bakoitzak ezaugarri diferentetan ze efektu duen, ez? Adibidez, gen batzuk esneeko ezpenean badute influentzia, beste batzuk hankan nolako dituzten, fertilitatean, hainbeste lekutan, ez? Orduan hasi ziren industria poliki-poliki, genetikan industria hori lan zen, ez? Orduan gaur egun iritsi gara, nahiko markatu daudela, ze gen diren, ezaugarri diferentetan aktuatzeutenak, eta pixkat genetikako industria ari da pixkat hori erabiltzen, gure ikulutako azienda poliki-poliki mejoratzen edo errentabilidadea handigoak lortzeko, ez? Adibidez, oso definitu daude, ze gen diren, esneoko ezpenean influentzia dutenak, hankak, ongizateko beste karakteristika batzen, eta barrez. Horrek, hori oso teorikoa da, baina esango nezuke ikulu mailan ere gaur egun ja aplikatu daiteke, ez? Alde batetik, badire bentajak, alde batetik genetika etxentzako, lehen, zezen baten azia gastatzen hasteko, edo zezen baten azia erabiltzen hasteko ikulutan forma seguru batean, pasatzen ziren kasi-kasi 4 bat urte. Gaur egun, idiko bat jaio bezen pronto, hile bat muestra batzuk ateratzen dire, eta proba genomika egite zaio, eta handia ikusten da, balioko duen, ez? Azkenean proba genomika definitzen da nolabaiteko animale baten ezaugarriak aurretikan definitzeko modu izatea. Bera kasi-kasi hazi gabe. Orduan aratze txiki-txikitatik ja berez egin ditzake idiko onak edo txarrak. Eta gero ja 10 hilabetekin hastezke hazi ateratzen, eta horrek ekarri du genetikako industrian pixka revoluzioa, porque hainbeste zezenak agertzen dire eta hainbeste probai dira agertzen, ez? Zezenak ere lehenago kentzen dire, zezen gehiago probatzen dire, baina eliminature azkarrago egiten dire. Ez du lehenago zuen karga, ez? Abeltzainen mailan, esan daiteke proba genomikoak behiei egin daitezkela, eta ordu jakin daiteke zure ikuluan ze behi diren hoberenak edo ze ezaugarri konkretu batzuk dituzten behiak diferentziatu genitzezke, zu nahi dituzunak pixkat bultzatu, eta ekartzen duen bentaja da akoplamentuak edo behiak zezen estalakin ere, leheno egiten ze pedigri bidez edo pixka produzioen bidez, gaur egun egin ditzake genomikan aplikatuz, ez? Azkenean, genomika duen gauza txarra edo zailenetako bada, bere fiabilidade 75-75-an hor dagoela, ez da euneko esaktitudea o dezea, ez? Orduen, hor bada koska txiki bat, pentsatzen duen denborakin mejoratzen pixkat jungo dena, ez? Orduan, genomikan mejora hoberen hori de. Ikulu mailan, beste bentaja bat duena, da, aigarela deskubritzen gen batzuk leheno ez zirenak bat ere behiratzen, eta bereziki osasunari begira daudenak, ez? Orain arte esneko ikulutan beti begiratu izan da ekoizpena, sobre todo, baina horrek ekarri ditu beste hainbat arazo, orduan genomikakin orain deriatu daitezke beste karakter batzuk, ez? Osasun hobea izatea behiek, fertilitate hobea, iraupen gehiago izatea ikulutan, orduan azkenean, liburu irikitzekin lortu dugu informazio gehiago izatea, eta aukera gehiago izatea erabakiak hartzeko genetikan mailan ikuluetan, ez? Ez dakit ekonomikoki abeltzainei gero, oso politia da, izugarrizko aurrera pena da, baina gero ekonomikoki konpensatzen du edozein abeltzainen eskura dago ere. Nik uste ekonomikoki oraindikan, ez da merke adibidez, behi bat genotipatzea gaur egun ibiliko da 50 bat euro inguru hortan buruko, baina pentsatu behar duzu azkenean gaur egun pixkate margenak eta justu dauden garai hontan, adibidez rekria esaten dena ikulu batean, bere gastuen 20% suposatzen du. Orduan 20% gastu importante bada enpresa baten barruen. Orduan zuke rekria utzi behar duzuna, utzi beharko duzu zure behik oberenak, pixkat abantzatzeko, ez? Orduan proba genomikoak ibiltzea, hori du bentaja, azkenean definitzen dituzu zein diren zure etxaldeko behiko berenak,
eta lan egite duzu haien gainean, ez? Rekria justu batekin eta zure gastuak ere pixka murriztuz, ez? Orduan, betiko diskusiona da, inbertsiona edo gastua. Orduan, bakoitzak pixka behiratzen du nondikan jo, ez? Eta zezenetan eberdin, zezen genomikoak ere batzuk, ez dute sinisten hortan, batzuk esatute, fiabilidadea ez dela aski, baina, ere bai pixkat bestaletikan, arrisku pixka baduzu, baina beti jokatzen duzu pixkat pausu bat aurreagotik, ez? Eta sexajearen aldetikan, ez dakit, horria ziur xamarra da, ez, sexajerena. Bai, sexajea sobre todo mejoratu da asko fertilidadea. Leno, sexajea bazituen arazo asko, azia bildu hartzen, kongelatzen zen, gero betez kongelatu, gero sexaje egiten zen makina batzun bidez, berriro kongelatu hartzen, orduen prozesu hortan guztietan, bidean espermatozoide asko hiltzen ziren, eta orduan fertilidadea asko jestezen, ez? Gaur egun badire makinak zezenai azia atera, eta direktamente makinan sartu, eta ja azia ateratzen da sexatua, ez? Kendu dire pauso asko tartetik, ez? Orduan, lortzen den bukaerako produktuan kalitatea asko zobea da, ez? Eta sexatuan importantzia da oan etxitzen duguna, ez? Rekria digaukin, ez? Zertako inseminatu behituzu behi guztiak zezen pinto batekin edo, gero ez behituzu denak utzi behar, edo batzuk gainan idikoa jaioko die, gainaz dutela gero balore handirik, ez? Orduan da, definitzia zein den zure ikuluko behiko berenak, hori, hortarako genotipatzeko sistema erabilia daiteke, eta gero da, hoien gainean, hazi sesatu ebiltzea, teorian ikuluan alik eta hazienda oberena usteko. Eta horrela lortzen dugu, ikulu puntero bat izatea, eta alik eta, etekin gehien atatzea, ez, azkenean ikulu aurreratu bat izatea, ez? Bai, azkenean ikulua, lortzen duzu genetikoki puntero izatea, gero ikulu batean badire beste 10.000 lan, bakoitzako landu berdituenak, eta, ikuluko gauzik importantena normalean abeltzen izaten da, eta gero gainentzeko guztia, Orden, hau da, beste mejora puntu bat, ez, azkenean milagroik ez dago, eta ez da gauza bat unduin da dena ondo jongo denik, zati txikiek alik eta ongien egin, eta gero dena juntatuta, gauzak funtzionatzeaz. Osongi, Oier, gai benetan interesgarria, etorkizunean eguneroko gaia bihurtuko da, ez, nahi dut esan, gauza oso arrunta izanen da, eta... Etorkizuna baino, esango nuke plazo laburra omotzean, bai. Mila esker, beste bat arte, Oier. Zuei, urte. Azken atal honetan, Arizkunera etorri gara, eta hemen gaude Kamiu Serrea atarean, nirekin Xabi Torres, bera badakizue Joalaio kultur taldeko kidea, eta betire, kultur talde hau badu adar potolo bat, nekazaritzari lotua joaten dena, ez, eta honen eredu, gure gibelkaldeko sagastiak, eta baita ere, pixko bat kirikoketa besta azkenean nekazaritzari lotua doa ere, ez. Pixko gaian sartzeko, Xabi, sagarra. Badakigu sagardo egiteko sagarra beharrezkoa dela, eta aditu dudan ez aurten, sagarra unitzik, ez da ez? Bai, iaz azkenean, dakizuen bezala inguretako sagardietaik saiatzen gara sagarra lortzen, badirelako, sagardi haunitz, erabiltzen ez direnak, sagarra lurrean akitzen du sagardi horietan, eta saiatzen gara inguruetako sagardietak sagarroi lortzen, batez ere zigatik, edo aritzakundik, eta hainbertzetik ere. Aurten ez da sagar urtea, aurten sagar guti dago, ibili gara, sagardiz sagardi, ikusten ja nola dauden gauzek, eta gerteko hemen behar izaten dugu 2-3 mila kilo, eta lortu daitezke 2-3 mila kilo horiek, baina sagar gutxi dago, banaka batzuk, eta lan handi eskatzen du horrek, eta aurten ez dugu bertatik harriko sagarra, seguraski iparraldera joko dugu, eta badira aztegi betzuk, eta sagardi eder batzuk, eta ekologikoan gainera sagarra lantzen dutenak, eta horiek erabiliko dugu seguraski aurtengoan. Oraindik hor gabiltza, sagarra ezin lotu, baino lortuko dugu, urtero lortu dugun bezala, azkeneko 17 urtetan, eta alaxe bada, iaz ez bezala, aurten baztango sagarra ez dugu erabiliko. Urrian ja dauneko sartuak gaude, eta, instantin iritsiko da eguna,
eta besta ospatuko duzuena, eta bueno, egun garrantzitsua ez? Bai, urrien 22 izanen da aurten kirikoketa besta, baino, bueno, larun bata da, ez da besta hor egonen da, bai jende zabaldu eta, baina uztatuko da ere aizeneko aste horietan, sagar banaka horiek gutxi batzuk bilduko dugu, hemendik barna, nahiz eta gehiengoak kanpotik, edo, bueno, hemen hurbiletik, barrietatik ekarri, eta, bueno, sagarra unat ekarri, sagar jotzea ere ez da egunan bertan dena egiten, sagar jotzeak eramaten du bere denbora, eta bueno, aintzineko egun horietan izanen dugu alde batetik sagar jotzea, hortzegunean, hortziralean, eta parte bat larun batean, kirikoketa bestan bertan, eta aurrera goiniken, urriko asteburu hauetan, eta aste tarte hon batean, auzolanak. Bakizue azkenean hau dena kudeatzen dugula jendean borondatezko lanakin, haien laguntzaz, denen parte da besta hau, eta bueno, erekek dire auzolanak, eta bueno, pare bat data aipatzekotan, urrian 15ean, larun bata da hoi ere, eta bueno, hemen auzolan indartsu bet iragarri da, zentzurtan bai. Gaur egunean, orokorrean dastatzen den sagardoa, sagardo esaten aldu modu baten industrial asko bada, industrialako puro hondietan egiten den sagardoa, eta geroz eta gutxiago behar bada, baserrietan, auzoetan egiten diren sagardoak, etxerako egiten den sagardura. Jendeak estimatzen du sagardo desberdina. Zuen kasuan, baduzue ospe pixka bat ere horregatik, ez? Zuen sagardoa eta, bueno, beste sagardoak desberdina dire, ez? Azkenan, zuen sagardoa, urteero ez da berdina ateratzen, eta hala izaten da, ez? Zuek ere sumatzen duzu, ez? Jendeak beti ere zuen sagardoa estimatzen duela, ez? Gure sagardoa baino, sagardo desberdina gustatzen zaionai, gustatuko zaio sagardo desberdinak probatzea. Sagardo industrialak joera du azkenean ere, produktu uniforme bat, ezaugarri bat duen produktua egiten, eta joera da uniformatzea azkenean, sagardoaren zapore eta ezaugarriek, ez? Etxean egiten den sagardoetan ordea, badire ezaugarri haunitz kontutan hartu bat direnak edo faktore haunitz, sagarrak ze urtea izan duen, inguru hortan, etxeko inguruko sagarrietan ze sagar mota, kupelategiaren ezaugarriak zeintzuk diren, kupelak, eta badire ehundaka faktore, haundiak batzuk, bertze batzuk txikiak, eragiten dutenak azkenan etxetako sagardoetan, ez? Hemen, adibidez, duguna da, sagarra bera, aldugunetan hemen ingurutik hartzen dugu, ekologikoa, guztiz izaten da hemengo sagarra jotzen dugu, mazo edo pisoi batzuekin joz, lan erritmoekin kantatzen diogu sagarrai ere, ez, nebalin baduzu, prensa barroko batekin estutzen da sagarra, poliki zukua jariotzen gaten da, patx hori, eta kupelaratu, eta bertako kupelak ere badu bere ezaugarriak ere batu, iparrera ematen duen aurpegien dago kupelategie, berez nahiko hotza aukeran, eta gure kupelek ere ama bat dute, ama berezi bat, eta horrek ere ekartzen du sagardo unen ezaugarriak bereziak izatera, etxeko sagardo baten ezaugarriak du. Ondoko etxera gaten bali megara, azkenean faktore hauek pixka aldatuko dire, eta emaitza, ere, edo sagar beharitateak direla, edo bertze mila faktorengatik, desberdina izango da. Haude, desberdintasun handiagoak, sagardotik sagardora, etxetako sagardoaz solasten egarelaik. Eta iazko sagardoa, horten, edaten, ari zaretenaz, zer nolako sagardoa ateri da? Egia errango batzut, hasiera batean, hola nire gustorako azkenan hau bakizu, sagardo txarrena bukatu dena dela, ez? Oraindik sagardoa balime dago, sagardo ona da, baina, nire gustorako behintzat, orain dago hobeki, eta errango nuke ere urtero pasten zaikula hoi. Batzuendako, gutako taldekide batzuendako ere, botileratzen dugunean dagoen sagardoa da, goxoena, eta gero horren bertze etzaio gustatzen, niri gustatzen zait gehiago, abuztutik goiti, heldu den sagardoai, gure kasuen. Hasieran arras bizi egoten da sagardua hemen, eta orain, pausotago dago sagardua, eta arras errex edatekoa da, gozo punto batekin, ezti punto batekin, eta alaxe bada, probatu nahi duenak aski du, honeta hurbiltzea.
Bueno, Xabi, eta ez dakite kantitate aldetikan, urtero kantitate antzekoak egiten dituzue, zenbatxo litro goizten dituzue? 1.500 litro inguru itentugu, 1.500 batzutan gehiago, parte bat sagardua iteko erabiltzen dugu eta bertze parte bat ozpina iteko. Ordu oraindik ere ozpina kupeletan, aski ozpin goxua iduridu heldu dela eta aurten ere hoi probatuko dugu. Ikusiko dugu aurten, ensalada batzuk inentugu herri bazkarian. Ozpina, zu diozun bezala, ozpin hona izanen da hor geratzen delako beti, ez? Sagardoa behar bada, oitxura gehiago sagardoa aixo dateko, ez? Sagardoa ozpina azkenean ere egin dugu nahita, ez da ozpindu zaigun kupelaik egon, baino bai, azukoaren parte bat, bertze ozpin batzuekin nahasita, espero dugu, ozpin, era hortako ozpina atratzea, aski ozpin goxoakin elkartu egin nuen. Eta gero ez dakite, sagardo guzti horreri ze irten bide ematen dizue? Sagardoa batez ere saltzen dugu edo jendea etortzen da, ikusten du dolaria eta eskatzen dazkigu botile batzuk eta haiek hartzen dute sagardo botil batzuk. Ez ditugu ere kopuru handietan botilak saltzen, azken batean halako xik produktu bat da, azkenean ez, halako dolare batean egindako sagardua eta inguruko kultur taldekin ematen diogu edo guretzat ere doike erabiltzen da eta gero kirikok eta besta urrengo urtekoan erabiltzen dugu sagardo hoi eta hortan akitzen zaiku. Eta kirikok eta besta horrekin akitzeko, istanten dugu, urriaren 22an, egitarau aldetikan, lotua duzu zer ikusteko parada izanen den bertan? Egitura urterokoa izanen da, azken batean, gutxi aldatzen dugu egitura, funtzionatzen du, eta holaxen aurtengoan, goizeko ameketa ikasite izeinde, eta goizeko ameketan herriko etxetik abietuko dire, holako ibilaldi bet abietuko da, bertan ekanen da baserritarra, bere astoakin, bere gurdiekin, sagarrez betia, sagarzakuz betia, horregongo dire ere sagar joleak, lanera heldu diren hoiek etorriko dire, eta atzetik dantza taldeak eta musikariak eta alakoak. Unetz herriko etxeko atarire etorko dire eta etxeko nagusiakin elkartu. Eta han eginen duten negozioa. Alde batetik baserritarrak sagarra dolarera ekarri eta sagarra zukutzegatik ja zenbat kobratuko dion nagusiak erranen dio eta horrengo negoziaketa bat. Sagar joleak ere, langileak ere, sagarra jotzagatik zenbat kobratuko duten ere, hori ere negoziatuko dute. Eta hoi behin eginik, barnera, sagarra jotzera, lanera, ordu bete delo egongo dire sagar jotze hortan, eta bitartean azalpenak izan dire, aditu batek eta bertzeak emango dituztenak, bai lana eta musikak duten harremanaren inguruan, hortarako baita, dolore hau eta egiten den besta, hoi azaltzeko, lana eta musikaren arteko harreman hau, eta testu inguru historikoa eta sagardo gintzak eukiduen garrantziaz ere solartiko zaizkigu, aditu hauek. Bitartean erran kupelategian ere ikusten alko dela proiekzio baten bidez, dolarean pasatzen dena, hortzen egongo dira taloak, musikariak, dantzariak erretik barna, eta postuek, eta artisau postuek eta lakoak. Eta goizean zehar, tarte bat eginen dugu, behin lanak akituta, sagar jotzea bukatuta, kirikoketa joaldi bat egiteko, kirikoketa jotzia hor plazan, dantza manaldi batzukin, eta gero akitzeko goizeko txanda hau, estutzea inen da. Patsa egine da golaik, patxolak eta gainerako boltza antolatu, estutu, kupelaratu, eta hemen lasai tartitxo bat egon da, herri bazkari zen ordu biterditan, eta aurre ikusten dugu 150 bat pertsona egonen garela, Bazkaren ondotik, alako ekitaldi emanaldi bat eginen da, Seguraski plazan, eta etorriko zaizkigu Faltzeseko txalapartariak, Gasteiztik ere Txalamako txalapartariak, eta ikusiko dugu hirugarrenak iparraldetik edo errainealdetik etorriko diren, eta tartekatuko dire dantza talde batekin eta musiko batzukin eta mutilantza batzukin. Hoxen, atxaldeko ekitaldi hortan. Eta gero gauean, kupelategian izanen dire kontzertu batzuk, duela 2 urtetik aintzinet pilotalekoan iten gintuen, hola besta haundi bet, dantzaldi haundi bat, jende haunditz biltzen zena, baino lana ere bazuen horrek, eta formatua txikitu dugu, pixket gaueko atzeko kontuena, eta
eta laxen hementxe bertan egongo dire kupelategien kontzertu desberdinak. Aintzinakotuko dugu, beranduxago zeintzuk izango diren taldeak, pare bat konfirmatzeko baititugu, bueno, giro polit espero da hor. Eta eta hortik aurrera gertatzen dena, ja gitarra batik kanpo, ez? Bakoitzak egingo du nahi duena edo alduena, ez? Gitarra azkenean luzatzen da, goizeko ordu txiki hartia bai. Ongi ikusten dugu zuk diozun bezala, formatu horrek funtzionatzen du, egia esan meritu handia du egiten duzuen lanak, eta jarri dezazutela, orain arte bezala ez, gogotxu eta indartxu horrelako ekintzetan, ez? Mila esker, Xabi. Ikusiko gara bertan. Mila esker zuri. Dagoeneko, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.